kapitaina, Donostia begibistan. Marinelok, deuen postuetara, abordatzeko prest. Haueta gure estiloa! Bai, abordatzera. Bai, abordatzera. Bai, abordatzera. Jai herrikoien alde, abordaia. Gantxe gaude Donostiko piratak. Hortene bai, jai herrikoien altxorra bereskuratzeko asmoa deu, alortuko deu. Berkainoien indarraz gure herrira kauzikera, Donostia osoan barrena kalaberaren algara. Berkainoien indarraz gure herrira kauzikera, Donostia osoan barrena kalaberaren algara. Larun bat azazpi, 5:00 aurrera, kale animazioa Aldezarrean. Jai herrikoien alde, txupinazoa kaian, 8:00. Eta 9:00, Afrika, Bad Sound System, Sutagar eta Berri Txarrak Rinean. Ozta egitea lortu egun kontzertuak. Astelena 9:00, 11:00 txalupak egingo ditugu. Ordu bitan, herri bazkaria. Eta 5:00 abordatzera. Eta ondoren kalejira Aldezarretik. Asteazken 11:00, 5:00 aurrera, bertsolariek lagunduta herrikirolak. Eta osteguna 12:00, 5:00 aurrea, altxorraren bila Aldezarrean zehar. Hau ez delako gure estiloa. Jai parekide, euskaldun, parte hartzaile eta herrikoien alde. Aurten ere, abordatzera! Urrezko hanka erdena, dantati zian kalean. Dantatik bera, aingura, lotxak astuta dantzara. Dantatik bera, aingura, atxorra begibistan. Dantatik bera, aingura, lotxak astuta dantzara. Dantatik bera, aingura, atxorra abordatzera. Jai herrikoien alde, abordaia. Jaiak herritik herriaren. Bai.